Txiki-txikitatik, jaiotzetik. Ja, hilabeteak dituztenean, kapaz dira tonua adierazpenak ulertzeko eta ikusmena ja garatzen hasten direnean aurpegi keinuak identifikatzeko. 2 urtetik aurrera oinarrizko emozioak, haserrea, poza, gai dira esateko. Bizitzan daukagun prozesu bat da, biologikoki prestatuta gaude horretarako, eta adinak aurrera joan ahala, gure adimen emozionalak ere aurrera doa. Ezberdindu dezakegu arlo formala eta ez formalak diren eremuak. Familian hasten dira, hori da haien lehenengo kontaktua, atxikimendua familiarekin, amarekin, aitarekin edo denadolakoarekin, segurtasun sentimendua, maitasuna. Hitzekin ematen diegu elikadura. Ja, hilabeteak dituztenean, besoetan ditugunean, nola besarkatzen dugun, zer nolako hitzak zuzentzen dizkiegun, lastanak horja hasten gara trebatzen emozioak. Arautu beharra dago, adinaren arabera, nola egokitu ditugu heziketa emozionala aurrera egiteko. Hasiera baten oso oinarrizko gauza da hiztegia bereganatzea, izendatu ahal izateko sentitzen ari direna. Orduan, identifikatu bai eta jakitea, hitzen bitartez esaten nola sentitzen ari naizen. Aurrerago, etorriko litzateke ulermena, emozioen ulermena eta emozioen regulazioa. Eta horretarako beharko dugu nerabezaroan aurrera eginda, nolabaiteko abstrakzio maila, kognitiboki garatu ahal izatea, eztabaidatu ahal izateko, ni eta besteok ditugun emozioen inguruan eta elkartruken inguruan.